Arratsalde on guztioi eta eskerrik asko etortxagatik. Hore bata niretzat hemen egoteko Juretako Txirrindulari Elkartearekin batera. Klubaren 40. urteurrena ospatzeko egitarauaren aurkezten. Udal gisa, gure zorionik beronak eman nahi dizkizuegu. Eta eskerrak ere, urte hauetan gure kirola, txirrindularitza, sustatzen egin duzuen lanagatik. Eta nola ez, animatu bide hortatik jarraitzea. Jakin ezazue, udal honetan laguntza izaten jarrituko duzuela, aldugun neurrian. Eta gehiago luzatu gabe, gonbidatzen zaituztet, jarraian aurkeztuko ditugun ekitaldietan parte hartzera. Buenas tardes a todos y a todas y gracias por venir. Es para mí un honor estar aquí junto con la Asociación Juretako Txirrindulari Elkartea presentando la programación con motivo de la celebración del 40 aniversario del club. Como ayuntamiento, trasladaros nuestras más sinceras felicitaciones y agradeceros la labor tan importante que habéis realizado a lo largo de estos años en el municipio, promocionando un deporte tan nuestro como es el ciclismo. Y, como no, animaros a seguir por este camino. Seguiréis contando con el apoyo institucional del ayuntamiento en la medida de nuestras posibilidades. Sin alargarme más, invitaros a todos y a todas a que participen en los actos que a continuación vamos a presentar. Os cedo la palabra, Fernán, y retiro mis más sinceras felicitaciones. Eskerrik asko. 40 urte bete dauz Juretako Txirrindulari Elkarteak. Eta hori aurkeztera, batez be ekintza aurkeztera, eta labur azaldu Juretako Txirrindulari Elkarteak egin daben ibilbidea. Luzea izen da, 40 urte asko da. 40 urtetan uste dut Juretako Txirrindulari Elkarteak landu da bela txirrindularitzan zer guztizek ez, arlo guztizek ez, baina asko bai. Gogoratu esate baterako dekada biten, hamarkada biten emakumen bira, ibili dala horre martxan, gure elkartik eta bultzatute eta kudeatute, gero, pasau zan, beste elkarte bat sortu zan, baita Jorretako hori esan behar da, eta jarraitu dau bere bidie, amaitu esan arte. Gauza guztitzek amaitzen diren modu, ez? Orduen, gaur egun, ez dakit, asko emon dau, usteot asko emon dutzola herriari, gure asmue, edo elkartean asmue, ez da izen bakarrik txirrindularitza. Izen dabe, herrizen bertan integratzea egotie, eta herrizen parte izateaz ganera, ekarpen bat eiki, ez da? Alde sozialetik edo, esan da digun, ez da? Hori zen da, filosofia barruen hori eukin dugu beti. Eta eukie bien, sortu ebanak bebai. Ari esker gaur egun hemen bizirik gaude ondino, eta, ez dakigu nos arte, baina, guk behintzat jarritzeko asmoa daukogu. Espero guzerako izatea. Ez dakit, sortu ebanak, elkartie, horre egon zan batzordetxo bat, aurretik lan asko egin da, ez bakarrik lehenengo aktan agertzen dienak, horre egon zan beste jente hori, eta hori beha aipatu egin behar da. Sortzaiek buruek edo, buruek izen ziren, Izorretan gure bien elkarte bat, Izorretan lehen esan duten moduen gizarte edo, herri gintza eta herriaren dinamikan apurtzu atera iteko, eta hori lortu zan, uste dut. Gauza asko egin ziren orduen, sortu zanien errezago esan gauzak eki uste dut, bizimudua diferenti esalako, eta jentie askoz prestua egoten zan horre sartzeko, eta implikazioa, eta hori asko aldatu da. Gaur egun zer dan, elkartie, bide luze honetan, gaur egun praktikatzen duguna eta eiken dugun izi edana da zikloturismoari begire, zikloturismoa lantzen dugu. Egia da, proban bat antolatu izan dugu eta antolatuko dugu guztot aurrerantzean eta da eskola umiei begira, txirrindularitza eskoletan dabizen umiei eta gaztiei begira, zehatxau esateko, eure dielako etorkizuna, txirrindularitza esan da egun profesionalan arluen, ez da? Hori ez da gure jarduera, baina, oso ekimen polike da, eta, guk guretzako da kutxunetako bat, ez da?
Hortik aparte, herriari zehozera portal badotzagu, beste batzuekin kolaborazioak, laguntza puntualak, hori zabalik, atiek eta zabalik dekoguz horretarako, guri eskatzeko, guri eskatzeko nahi da benak eta geuk eskatzeko, edo geuk eskaintzeko gure buru, ez? Hori da, horretarako beti egon gara presuz, deot, eta hori holan jarraitzeko asmo edo bokazio badeko. Eta hori hasikerako edo sarrera moduen, eta oine, igual ekintzak aipatu gauz, ez da? Zer pentsau genuen pasadan urtien, sasoi honetan hasi ginen urte horreneko ospakizunagaz, eta orduen zer lotu genuen edo zer gure genuen, zer eskaini herriari bai, esan guretzako bakarrik. Orduen, egin genuen otsailien hasi ginen, olako ekintza berezizekin, eta orduen egin genuen aurkezpen bat egiten dugu beti urtero egiten dugun lehenengoko urteera, biziketan, eta egin genuen berezize. Berezize, segatik, gonbidatu genuen zen sortzaileek, etorri ziren batzuk, gaur egun ondino bizi dienak, beste batzuk joen ziren, eta egin genuen berezize, egin genuen plazan alkartu, animazioaz, trekidela izekaz, eta hori zen zan lehenengo ekintza, gero luntze, eta betiko antzera, baina zer horrekin, toketxo horrekin. Hori zen zan lehenengo, gero, zer pasaiakun, uda berzi eta uda etorten jaku ekintzaz beterik, batez be gure martxak, gure azte buru pasak, biziketan, kilometro asko egiten dugu urtien zier. Kezi Lutxon Baiona, holako zerak, ez? Horren zan, egingo dugune da, izorretako jaize, diezan iraien, pilatu da iguzan hiru ekintza, batez be, sasoi horretan, sasoi hona dalakoz, jentia oportati bueltan dau, jentia receptibo dau, orduan, hori, hor pilatuko ze ekintzok, eta, hemen, apunte txorra jo biote, ze bestela, jai programan be uste dut sartute dauzela eskatu, ez dien jai batzordeko, eta holan laur, ahari soziala ez da berez ekintza bat programazio berezikue, baina, zelan beti egiten dugun, sartu indugu, sasoien egiten dugunez, jai programan. Baina berez, urterroneko ekintza diez, iraiak 22 egin behar dugun erakusketa, eta horregaz batera, biziketa martxa retroa behingo du, erritik zier, ibiliko dana, karpan batuko da, eta ingo da zuelta batzuk, erakutsi apurtzo bat zer dan, oindala berroi edo goi tamar edo berroi tamar urteko biziketa bat, eta jantzitsek berezizek, hori erakusketa argazkitzekaz, lona batzuetan horre eskeike, asmuedeko proiezio bat egiteko argazkizena horregaz batera, ikusiko dugu, lortzen dugun, ondino ezteko guztiz lotuta, eta gero animazioa daukugu ja berbain, eta, itxauten gabiz erantzune, baina trekitila izek eta etorriko die, megafonia itziko esku pilik, en fin, udalak. Perfecto. Nik udalari izen da ipino, txat, pili esan. Pili da gure teknikaria eta beti dago pres laguntzeko eta lan egiteko. Eskerrik asko, Pili, bai. Hogeita bitzen izango da, esan daigun ekintza zentrala edo importantiena guretzako, hor ikusiko di irudizek, oindala hori, larogeita bosteko uste dut izango da lehenengoe, lehenagokorik ez dau, baina hortik aurrera, urterik urte, behin dugu zen urterak, ekintzak, ez biziketan bakarrik, badauz ekintza sozialen babe bai, edo horre irudizetan. Eta gero, 29 izan, bakite San Miguel eguna dana, eta, juntan onzien hor tiragira batzuz, izorretarrak badauz juntan, dana esan behar da, izorretako txirunduare ekartien ez dauz bakarrik izorretarrak, Durangar batzuk be badauz, ni izorretarra naz, jaiotzez. Baina Durango nehin dote bizimodua eta bizitza soziala eta hori dana, ez? Eta hori nahi bueltetan, orain dik, deko etorri burruen hori komplejo bat izan leke. Ongi etorri izango zara. Izorretara buelta unaz. Goita beratzi zen bigu Dorleta Santutegira eskaintza. Eskaintza zer da, joango gara biziketan, batzen garen eus, batzuk ezin dabe. Dantxari izai dauzelako tartien, edo gauz, hartuko du maillot hau barritxe, bat,
eta erongo du gara eskaintza eiken Dorretako amari edo Dorretako zerari bai. Ja, berbain edekogu, eta zabalduko eskue, eta erakutsiko eskue, zelan dagoen antolatute, eta bertan itziko dugu maiote hau barrize. Eta gero guelta, hori da ekintzatxo bat, biziketan ingo dugune, eta politxe, euraldiz laguntzen daben. Eta gero, badakit ez dagoela purtsu bat San Miguel Jaietatik kanpo, geratzen da urriako 25, deukugu hartute uste dudeko guleia, itzaldi bat eiteko asumue meni barretzen, baina hon dino izlariak eta zehaztu hori deko guz. Txerrindulari txari buruz izango da, hori seguro, eta horri zen batzuk urte bizan juntan, zuzendaritza batzordean, eta, bueno, gutako bat dabil horre lantzen, aber norekarri, eta, bueno, bera dabil ardura horregaz. Hain momentuen bazkide gara 234, exactamente. Eta gero, lizentzia dune beba dauz, lizentzia ataratzie gu komendatu egiten dugu, biziketan ibiten bazara, bueno, horrek dugu aseguro bat, eta lizentzia zango dute federaue, Bizkaiko federazioak egite osku lizentzia, azken baten da seguru bat ordaintzea. Baina, bueno, horrek emototxuz gero bentajak eta, bueno, bentajak, istripu bat ekuin ezkero, ez hemen bakarri, bakanpoan eta Europan mailan bebai. Eta horrek gauz 59 lizentzia duen. Adina, hori ez dut aipatu gure izan, bueno, elkarte sarra da, 40 urte deko zelako, baina sarra da, bazkidio gebe, ja, bastante heldue garelako, helduek ez esatearen adinduak edo sarrak. Espiritu gazte-gaztea dituzte, ikusten duzunez egiten dute ekintzak gaztiek baino gehiago, osea que Gazten bate deuten dira, honako guraldiaz, eta osea que adina buruan eramaten da, hemen daukagu gure erabiltzaile batek beti esaten da, adina buruan eramaten dela, eta berak ez duela eramaten. Onda bost edo, askoz gehiago doko, baina buruan ez hainbeste orduen. Honek berdin. Bataz bestekue oso altu izango da, igual ez esango txut, 20 urte. Normalien, hori dinotxut, bazkideak asko dauz, batzuk biltzen di biziketan, beste batzuk ez, zarra diezelako, edo bere egunien bazkide eiziren ezagunek eta eukezalako klubean, edo guztan jakolako txerrindularitza beste barik ez da. Eta gero gazterik, ez dau, gaztienak egingo dauz 35 urte. Oin hasi da sartzen gaztiek, guretzako gaztiek diez 35, 40, urte. Horre datoz beste kultura batetik, orduen elkarte egintza edo elkarte baten egotiek igual ez dutzie zer eiken, ezer ekarpenik eiken, ez? Edo eurek gaur egun ja gaztiek konpontzen dieuren erara, ez da bier elkarte edo talde bateko pertenentzia aukiki eta holako gauzak horre diez gure sasoiko kontuek. Jarraitzen duz, horregantzen. Eta bueno, ez gara asko zarrak praktikatzen dugune, askotan alkartzen garenok eta urterak egiten dugu zenok eta, baina badakizu zenbat kilometro egiten dugu zen urtien, danok gehitute, bakoitzak egiten da bena, milaka, esango txu milaka, eta ez da guzurre, milaka. Hori zagurrengo galdera. Bueno, beste barik. Eta, bueno, kilometroak egiten dugu, izorretatik urten, eta izorretara ailegatute normalien. Gero bakoitzak atzen dago bere edo... Eta, bueno, bazkile besti danak izorretarrak, jakine. Badauz Durangarrak, Berriztarrak, Againarrak, hemen ingurukoak. Aprobetxatuko nahi nuke aukera hau, benetan zoriontzea alde batetik hemen dauzen guztiak egiten duten lana eta nirekin izan duten inbeste urtean burrukak, ez burrukak, gauza honak, gauza txarrak, baina hemen jarraitzen dute, osake suposatzen dut ondo joan jakiela eta esan beharko da gaztiei, Fernan esan dauen moduen, begiratzeko euren aurpegiak, hemen dako guzdanak, ez da intzarra izango elkarte bateri, elkarte bateko kidea izatea,
Eta erreferente moduen izatea, ze, bueno, Fernanek zan da, aipatu dau ekintzak, baina gero eure be, hainbat eta hainbat ekitaldietan, aholkularitza lanak egin dute, edo zeinek bazkidea dana, edo ez dana, hemendik deituta, edo ez deituta, ze azkenien, 40 urte bizikletan ibilita gero, adituak dira, eta, bueno, hori be, txalotzekoa da. Eta nik bakarrik esaten dizuet dan hori, disfrutatzea, lortu duzue 40 urte ospatzea, askok ezin dabe hori esan, zuek hemen zauzie, disfrutatu antolatu zuen ekintzetan, eta jentieri animatzen diot parte hartzeko, eurek egindako lana erantzuteko. Decía que, bueno, solo me queda por añadir daros las gracias, felicitaros, decirles a los jóvenes y no tan jóvenes que, bueno, que os miren las caras, que están estupendos todos, en este caso estupendos. Luego no debe ser tan malo pertenecer a una asociación y trabajar un poquito por el pueblo y por el deporte, porque no sienta nada mal. Entonces, pues espero poder contar con vuestras actividades, con vuestra presencia, con vuestro consejo en muchas ocasiones, porque decía en euskera que después de 40 años pues todos os habéis convertido un poco en especialistas de la materia, en referentes, y aquí muchas veces viene gente, igual no es directamente para entrar en vuestro grupo, pero siempre que se os ha llamado desde la Casa de Cultura, le habéis atendido, le habéis redirigido, tanto los de la Junta de ahora como los de la anterior. Entonces, bueno, disfrutar de lo que os queda de este 40 aniversario y, por supuesto, pues a por los 50. Eta uste dut galdetu behar zinuela. Eta da, zenbat emakume dauz bazkide, Jurretatzen Dola elkartean? Zenbat dauz? 4. Hori ben datu adierazgarria da, baina, bueno, badakigu elkartea sortu zanien eta gerora eukindaben jarduera dala eta, bueno, bastante gizonezkoen kirola izen da, salbu, emakumen bira, baina, karo, horre ja beste izakera bat zeuken, beste ekintza horrek edo proiektu horrek, hori proiektua zan, eta beste izakera bat zeuken. Baina, emakume zikloturista edo gugan aurreratu dana, gure da belako zikloturismoen edo gure arteko bataiatxoak edoin, ez da oso bazkide egitzi daukoguz. Mendik animatu... Batea zabali daukiez ateak emakumeak, Dano dugu zabalik. publiko egin behar da, baina, ze bestela. Oso.